Maiatzak 5 igandea betete irtera helduentzat eta urrentzat egongo da aukera. Legargain plazan izango da irtera goizeko 9:00. Helduek ibilbide luzea izango dute eta haurrak aukera desberdinak izango dituzte adinaren arabera. Animatu partea hartzera amaiera sorpresa izango da. Ez ahaztu kaskua elkartzea. Kaixo guztioi, maiatzak 11:12 San Isidro jaiak ospatuko ditugu. Jaiak ostialean goizeko 10:00 hasiko dira. 3 egunetan ekintza pila bat egongo dira auzoan. Jaiak maiatzak 12 igandean bukatuko dira. Zuzko erruberakin etorri zaitez. Kaixo jubilatuak, ostirala arratsaldean 7:30 afaria izango duzue. Gainera auzoko janaria eta ardaua egongo da. Danonentzako lekua egongo da. Animatu ondo duzue eguna. Santa Teresa ikastolako ikasleak gara. Maiatzaren 9 danborrada ospatuko dugu. Kalea musikaz eta kolore beteko ditugu. Hartu zuen danborra eta zierrako kamiseta larroxa. Eta animatu gurekin batera kaleak alaitzera. Maiatzaren 2. asteburuan San Isidroko jaiak ospatuko du. Zapatu arratsaldean kuadrilen arteko sokatira txapelketa izango da. Animatu bertan parte hartzera. Sari bikaina egongo dira eta Igande goizean beste bikirol ekintza izango dizuet. 4x4 eskubaloi txapelketa eta goitibera jaitsiera. animatu parte hartzera eta ez ahaztu kasko ekartzea goitiberan parte hartzeko. Animatu! Isidro Karpan ostiral iluntzean. 8:00 kontzertu desberdinak egongo dira. Adibidez, Sotoalde, Eben, Polikarpo, Korpe eta DJ Charles Ramirez. etorri musika desberdinen gozatzera. Gure Baiarako talde ezberdinen musika entzutera. Animatu Karpara etortzera, bertan dantzatu zekabestu. San Isidro jai eta 3 txilo txapelketa 7 gozatzeko aukera izango duzue. Maiatzak 12 ostiralenean gaueko 10:00. Ez izan zalantzarik eta gerturatu parte hartzera. Ikaragarria izango da, ondo pasatuko dugu. Aupa kuadrilla larunbateko protagonistak zuek zarete. Eguraldi ona iragarrita dago eta primera pasatuko dugu. Elkarrekin. Goizeko 11:00 12:00 kale jira egongo da. Arrasate musikaleko gaiterokin. Etorri zaitezte goizetik auzoa alaitzera eta ondo pasatzera. Kale jira eta poteoaren ostean kuadrilla guztiek elkarrekin bazkalduko dute. 3:00 San Isidro plazan. Ez galdu aukera, zoragarri pasatuko duzue. Hau pasiora. Hau pauzotarra, larunbat eguerdiko 12:00 umendako asto jaia ospatuko da. Herri txikiteoa egongo da gaitero zolaiturik. Mene eta tabernatik irtengo du astoa. Ez galdu aukera, etorri zaitezte astorekin ondo pasetara. Larunbat eguerdian San Isidroko erdi baskaria izango da. Bertan bertako produktu eta ardoa dastatzeko aukera izango du. Animatu familia eta lagunak etortzera. Animatu parte hartzera. Animatu! San Isidro jaietan motor irtera egongo da. Irtera San Isidro plazatik arratsaldeko 3 aldera irten eta musako lanzear ibiliko dira. Animatzen zarete, motozaleak bazarete hurbildu eta ez bazarete ere gerturatu. Primeran pasatuko duzue. Giro bikaina egongo da. Ez zarete damutuko. Ondo pasau jaiak. Jaie, hasiera emateko gaztetxokoa, aurpegi, margoketa, txapa, tailerra eta txokolatada izango dituzue. Larunbatean asto, bazkaria eta
ikusgarriak egongo dira. Animatu egin guzti hauetara.